Iru, bider, iru, ken, iru. Talde horia izan da irabazi duena. Aurrera jartzen dira zertikenean izan dira irabazi. Kasu eta talde horikoa izan da irabazi. Bost bider bi, ken bost. Eta orain arte biak gana irabazi dute, eta irabazen dut talde izango da irabaze. Lau bider iru, ken sei. Lau bider iru, ken sei. Aurreneko lau puntuak talde horiarentzat, etxeoa, talde horiari. Eta